Venga. Kaixo laguntxo, orain Minecraftean gaude, lekuan gelditu ginenean, orain goratzen zerate hemen gelditu ginen, picando un poquito de esa cosita. Ai. Badakizute ja, ez dakizute, gogoratzen zate, jaizten da egan egiten, ¿Qué? Mamá, que estoy emitiendo un vídeo. Mamá, que estoy haciendo un vídeo. Baina itzegin bat dizut, esplikatu zeiten duzun, bestela jendia ez da enteratzen, bale? Baiet. Bueno, laguntxo, orain bilatu behar dut. A ber, si bilatzen dut. Hemendik zebon. Bai, gauza hauek. Puf! Orain. Ez, hau ez du behar, joe. Hau, hemen, eta hoi puf. Eta orain. Hau, hemen eta hau puf, joe. Eta orain, bai. Bueno, ba, hoi ezun funtzionatu. Ai, orain hemen digoaz. Aber, atetxoan untzebon. Hemendik egon beharko geni. Ustet hemendik zehola. Bai, hemen dago atetxoa. Puf. Eta orain, botoncito hau. Bale, aita. Orain jartzen dut atea.
batean, hemen daude ateak normala. A ver. Bueno, hemen ez niu naiz hartu, konfunditu naiz. Bueno.
ditu gauzak. Jasoko dutan. Hau hemen. Eta hau hemen. Eta hau hemen. Hauen nuna jaso. Hor eta ja. A ver si gauza gehiago. Bai, diamantito, esparita de diamantito bat behar dut. Encantada. Horrela dakat, 3 esparita. Eficiencia 3. Bueno, orain, hil behar dut, bi zombi pikuman hauek, Tori, con espada de diamantito encantada, hemen dago bronze gehiago. Bronze, hemendik dago bronze pila, Aber nun dago orain nire portala bueltatzeko omentxe. Orantxe nire etxera noa, aber si bilatzen ditut monstruo batzuk. Jolin, ez da gaua, noiz izango da. Bueno, bai. Minitatik zerbait utzi nuen. Bitu, hemen ikatzapila bat dago. Tuk. Eta tuku. Oira bakarrik egin behar nuna. Saludito.
botar un flechita. Calcular la de caída. Bueno, ja etorri nahi nire etxera, lo egingo dut, baina lehenengo... A ver... Hau da, como un hornito, inventarito, orain noa jateko gauzetara, hartuko dut. Hau, uzten dut, hoiez hemen, orain, hemen. Eta orain, ateratzen naiz, hemen dikan. A ver. Orain behar dut ikatza. Total, egon beharko zela hemendik. Ikatza. Hemen dago. Hemendik atera behar naiz, honea. Nondik etortzen dezeruirik? Ibotzen naiz? Nondik dator soinu hori?
gehiago ez da zombi bat. Pues ezer, ez zaitezer gerditzen, lo egitera eta ezer. Bakarrik lo aldute egin. A ver. El no naiz azela, joe. A ver, hemendik. A ver, hemendik. Hemen. Eta hemen. Hemen gehiago dago. Honen bila nator bakarrik, launtxo. Gero zio. A ver, hemendik, eta hemendik. Eta pip. Da una trampita para zombies piñuan. Bueno, laguntxo. A ver, gauza gehiago ditugu egin. O ez? Alduten kantatu eskuritoa uste. A ver, honea sartzen naiz. Ez eskuritoa, es imposibleren kantar.
A ver, salmoncito en un dabón. Salmoncito, ven con papi, que te quiero comer. No dabo. Menchesaure. Maldita arena. A ver, no indignabo. Intenté matarle. Hola, salmoncito. Y toma. Muerto. Salmoncito. A ver, se rayaba Luterín con
Laguntxo, ja bukatura bideoa. Ja badakizute egiten enkantatu gauzak, bale? Hasta luego!